Burdinaroaren hastapenetik 14. mendera arte, mendiko oletan edo haize oletan ostiatu zen burdina. Mendian bertan egiten zen lan hori, minerala aurkitzen zen lekuan. Gallartako Meatzaritza Museoko Arkeologia taldeak, Bizkaian 170 haizeolaren aztarnak identifikatu ditu, eta industutako 3 ia osorik aurkitu. Muskizeko Calleja Berde izeneko hau da horietako bat. Labearen gainaldea ez da zutik mantendu, baina ez zen askoz garaiagoa izango. Itxitura bat egingo zuen, baina... Haizeolak arearriz eta bustinez egiten ziren, eta tamaina txiki xamarra zuten. Geruzaz geruza, egurrikatz eta burdin mearekin betetzen ziren, eta bete eta hustu gainaldetik egiten ziren. Teknika hau oso zaharra da. Erromatarrek beste teknika bat zabaldu zuten. Haien labeak azpitik ikusten ziren. Hau zaharragoa da. Gure labea oraindik erdiaroan gainaldetik ikusten zen. Arearri honen inklinazioa ezagutzea garrantzitsua da. Ikusten den bezala nahiko harri laua da, eta okertuta sartu zuten. Burdinagarekin egindako higadura arrastoak ere hemen daude. Tobera aurreko inklinazio hau kopiatzea oso garrantzitsua da. Labea hemendik bete eta hustu behar izango dugulako. Tenemos que cargar el horno desde aquí, pero también tenemos que descargarlo desde aquí. Haizeolatako lana lan espezializatua zen. Gaur egun agortuta dagoen hematitis gorri bigunak bermatu zuen mendeetan hola haietako lana. Labe haietan etzen burdina urtzeko nahikoa temperatura lortzen, baina mineralak kalitatea handikoa zenez, burdinagoa lortzeko aski teknologia garatua zen. Ingude honetara, arearri handi honetara ekartzen zuten burdin totxoa lehen forjaketa egiteko. Zer da hori? Ba, labetik ateratzean izaten zituen ezpurutasunak kentzea. Etxera, ezpurutasun gutxiagoko ago trinkoa eraman ahal izateko.